Aurkezpen zabalak izan ziren, berdintasun teknikariak, emakume elkarteak, mugimendu feministako ordezkariak, hainbat arlo desberdinetan lan egiten duten profesionalek, emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko, indarkeria jasan duten emakumeen elkarteak baita ere, guzti hoien ekarpenekin egin zen lehenengo zirriborroa eta esan behar da... Eta hauen ekarpen nagusia, kritikoa da, genero ikuspegia ez dagoela behar beste txertatuta, zer diote eragile hauek? Batez ere, esan dezakegu, planteatutako proposamenak bat datozela, adibidez guk egindako analiziarekin, edo adibidez badakizue zelan nazioarteko hainbat agentziekin egon gara lan bat egiten, emakumeen kontrako indarkeriari erantzuna emateko, kalitatezko estandarrak neurtzen eta hor gertu ziren adibidez koordinazioa indartu behar dela, formakuntza beharrezkoa dela, eta horrelako gauza edo erronkak identifikatuta dira eta horietan indarra jarri dira. Adibidez, emakumeen kontrako indarkeri mota guztiei erantzuna eman behar zaiela, emakumeen erreparazioan adibidez lan egin behar dugu, 2005 urtean onartu zen lege horretan adibidez emakumeen erreparazioari buruz esan ez erraipatzen, hau gauza berri bata, hori txertatu nahi dugu lege berrian, ikusi dugu, naiz eta alde batetik edo bestetik heldu ekarpena edo nahiko koinzidenteak direla aurreko analiziarekin eta ia danok bat gatozela esan dakoa formakuntzan indarra jarri behar dela, koordinazioan, emakumeen kontrako indarkeri guztiei erantzun egokia eman behar zaiela, emakumeen alduntzea jarri behar dela erdigunean, aurre egiteko, indarkeriari aurre egiteko bide desberdinak daudela, ez bakarrik denuntziarena, baizik eta kontuan izan da emakumeen egoera zein den, bilbide desberdinak agian hartu behar dira, erantzun egoki bat emateko. Orduan, guzti hori buruz, hausnarketa sakon bat egin dugu, eta esan bezala, pasadan ostiralean epea bukatu zen, orain aztertzen ari gara, jasotako ekarpen berri hauek. Eta herritarren txanda honetan, ze ekarpen egin dituzte herritarrek? Bat datoz, batez ere egindakoarekin, ez da? Formakuntzan, sakondu behar da, koordinazioan, adibidez, modifikazionek aukera eman digu ez bakarrik emakumeen kontrako indarkeriari erantzun egokiago bat emateko arlo hori indartzeko, baizik eta berdintasuna bera eta legean berdintasunaren inguruan dauden hainbat esparru, ez? Adibidez, hor zaintza lanetan ere indarra jarri da, edo lan arloan ere baldaketa batzuk proposatu dira, berdintasun planak egiterakoan, eta abar. Orduan, aukera bat izan da, berdintasuna eta emakumeen kontrako indarkeriari erantzun egoki bat emateko, hausnarketa sakon bat egin da, hori indartzeko, eta guk espero duguna, edo nahi duguna da, herri itun handi bat izatea, berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurka, ez da?